Gaurko elkarretaratzean salatu nahi duguna da martxoaren 7an Nafarroako Parlamentuak onartuko dituela aurrekontuak, daira 5. aurrekontuak onartuko direla EH Bildu eta Nafarroako Gobernuaren akordioarekin, eta aurrekontuak guztiz baldintzatuta daude bi arrazoiengatik. Batetik, arau fiskalen berreskuperarengatik, eta hori austeritate politikaren implantazioa da, eta bestetik erreforma fiskala egiteari uko egiten diotelako alderdi politikoek, eta hori adostasunez eta akordioaren bitartez erabaki dutela erreforma fiskala dagoen moduan mantentzea Nafarroan. Belaren ustez, aurrekontu hauek aurrekontu antisozialak dira, eta hori ikusi daitezke lau esparru ezberdinetan. Lehenik eta behin, aurrekontu hauek barne produktu gordinaren portzentaia, osasungintzara bideratzen den portzentaia murrizten delako. 2023 urtean 5,8% bideratzen zen, eta oraingo honetan 5,7%, eta hori ulertezina da besteak beste ikusita osasunbideako itxaron zerrenden egoera. Bestetik, hezkuntzako arloan, Irlanda eta Rumania ondoren Nafarroa dela diru gutxien bideratzen duena hezkuntzara. Hirugarrenik, etxebizitzarako aurrekontu hauek aurreikusten dutela bakarrik 1,8% bideratzea etxebizitzaren, eta hori ez du asetuko gaur egun etxebizitzan dagoen problematika. Eta azkenengo esparrua aurrekontu sozialak hauek direla azaltzeko da, aurrekontuak ez dituztela jasotzen greba orokor feministaren aldarrikapen bat ere ez. Eta hori da salatu nahi duguna. Azken finean, UPN orain dela 10 urte atera zela Nafarroako gobernutik, eta gaur daguna aurrekontuetan eta fiskalitatean aldaketa hori ez dela nabaritzen. Eta gure ustez, eragile sozialak eta eragile sindikalak egin behar duguna da, kaletik presionatzea instituzioei, eta hori da gaurko egunean egiten ari duguna, exigitzeko Nafarroako aurrekontuak benetako ezkerreko aurrekontuak izatea, gaur egun aurrekontuak ez direla ezkerreko aurrekontu batzi. Eta azkenengo aipamen bat egin nahi dugu sinistralitatearen aferari, atzo beste langile bat hil zen Nafarroan, azaroatik ona, astero langile bat hiltzen ari Nafarroan, eta baitari exigitu nahi dugu Nafarroako alderdi politikoei benetazko neurriak hartzea, azkenean langileok joan nahi dugula lan egitera gure bizitza arriskuan jarri gabe.